Gaur hemen, Europako Parlamentuan Bruselako egoitzan, jardunaldi interesgarri bat izan dugu erabakitzeko eskubidearen inguruan alek antolatuta. Bertan hainbat unibertsitate adituk parte hartzeaz gain, ordezkari politikoak ere egongo dira. Ezkerrako Oriol Junqueras izan dugu, Benegako Xabier Benze eta baita gurekin dagoen Patxi Zabaleta ere. Ni Patxiri galdetu behar diot orain, zentzu diran bere hitzaldian transmititu nahi izan dituen bi idea nagusiak. Patxi? Bi idea nagusiak izan du dira, lehendabizikoa, ekitaldiari, berari izenburua ematen diona. Hain zuzen ere, erabakitzeko eskubidea, eskubide demokratikoa dela. Eta bigarrenik, entzun ondoren, Kataluniako esperientzia, han izaten ari diren esperientzia guzia, eta entzun da baita ere, Galiziatik Benegak ekarri digun ikuspegia, gu saiatu gera Euskal Herrian erabakitzeko eskubideak izango lukeen eta dituen eragozpenen eta baita ere ondorioen ikuspegi bat ematen. Euskal Herria nazioa den heinean, erabaki eskubidea erabili behar du, erabaki eskubidea garatu behar du, eta horretan badaude, eta ez bakarrik etsaien aldetik, hainbeste eragozpen, baina badaude baita ere hainbeste aukera, gehiago oraindik Europako kapitalea den honetatik ikusten den moduan Europa bera ematen ari den urratsak ikusita. Goizean Patxi esan duzu Euskal Herria subjektu badela, baina hainbat erabakitze esparru golitezkela erabakitze eskubidea aplikatzeko momentuan. Bai, nik uste dut nazioa garen heinean eta gu abertzale garen heinean aitortzen duguna dela, hain zuzen ere Euskal Herria dela erabakitzeko eskubidearen jabea edo eskubide horren subjektua. Baina hori esan da ondoren, aitortu behar dugu ere agerikoa delako badaudela, eta Nafarroa da esate baterako hori argi eta garbi ikusten den toki bat, hainbeste eta hainbeste gehiengoa direnak orain arte, abertzaleak ez direnak. Eta horiekin batera hartu beharra da erabakitzeko eskubidea, eta horiek aintzat hartuta eta errespetu guztiz, guk guretzat eskatzen dugun errespetua izanez, erabakitzeko eskubide hori, esparru hori, izan beharko du Nafarroak berak iparraldea den bezalaxe. Iparraldean ezin dugu pentsatu, beraiek erabakitzen ez dutena aurrera eraman litekeenik. Eta hori da Euskal Herriak hiru partetan zatitua egonik dituen eragozpenen adierazpen bat. Baina horrek ez du inolaz ere ukatzen erabaki eskubidea aurrera eramateko dugun erabakia, dugun amorru hori edo grina hori atzera utziko dugunik. Nazio bat izan nahi baldin badugu, herri bat izan nahi baldin badugu etorkizuneko Europan, erabaki eskubidea garatu egin behar dugu.